Ezezagunak, ez ezagutzeak, zalantzak eta beldurrak dakartza bere baitan askotan, eta Astigarraga niretzat ez ezaguna zen erabat. Baina ez ezagunak ate berriak irekitzea ere dakar, eta ate berriak irekitzeak gauza berriak deskubritzea. Askotan, konfort gune horretatik ateratzean eta gauza berriak deskubritzean gozamen uneak sortzen dira. Eta harrituta gera gaitezke une horiekin. Une horiek berezi egiten dituzten pertsona eta lekuekin. Partekatzea izan liteke giltza, hartu eta ematearen magia. Ez ezaguna norberaren etxe, norberaren babesleku ere bilaka liteke. Eta Astigarraga nire etxe bihurtu dela esan dezaket. Eskuak zabalduta, zurea ere bilakatzeko gonbita egiten dizut. Begiak zabalduta, bere baitan duena deskubritzeko gonbita. Ongi etorri, Astigarragara.